Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Hilabeteko azkenengo zapatuetan eta lehenengo zapatuetan jakina danez entzuleok, sintonia honetan Eusko ikaskuntzakaz bat eginda etortzen gara. Zelan ez, gonbidatu eta guzti. Eta hori beti estimatzen da. Eta hauxe da gure gonbidatuari egingo deutzagun lehenengo itauna. Zein da egindako azterketearen helburua? Zientziaz, teknologiaz, honen irudikapenaz egingo dugu. Eta kokatu gaitezan, Euskal Herrian. Lan honetan ibili dira besteak beste, Eguzkia Arteaga eta Andoni Eizagirre. Ikerketan, garapena eta barrikuntza, emoten dau lehentasuneko politika direla apurka, bilakaeran dagozala. Hori da abiatzeko aurkitu dugun lehenengo esaldia. Besteak beste, UESiko irakaslea da, gonbidatuen arteko bat. Andoni Eizagirre, ondo etorri zelan zagoz? Eskerrik asko, ondo. Bueno, esan dugu atarian, esaldi pare bategaz hasi garela, ze egia esan lana nahiko mamitsua da eta apurka aztertu beharrekoa. Andoni, baina baderitxozu eta kokatzeko, hau da gaira apurka aurreratzen joateko, helburua zein dan jakin gurako geunke. Dinozue Euskal Herriko biztanleek zientziaz eta teknologiaz zelango edo zein eretsi daukien jakitea izan dela asmoa. Bai, hala da. Gaur egun entzutea etengabe gure jendartean eta bizitzetan zientziak eta teknologia gero eta garrantzi gehiago dutela eta haue funtsezkoak direla hazkunde ekonomikorako, ongizate sozialerako. Eta bueno, testuinguru horretan nahi zuzen jakin nahi izan genuena da Euskal Herritarrek ze pentsatzen duten, ze iritzi dituzten zientziaz eta teknologiaz. Eta bueno, horrek bultzatuta animatu ginen ikerketa egitea. Era berean esaten dozuena da, hainbeste garrantzia ez dauala hartu zientziaren pertzepzio sozialak. Hori da. Betikoa da, alde batetik dago diskurtso nagusia edo. Bai komunikabidetan, bai politikari zein ekonomiaren aldetik eta entzuten duguna, baina baztertuta geratzea, beste alor askotan gertatu diren legez, herritarrek izpide den gai horretaz, kasu honetan zehazki zientziaz eta teknologiaz pentsatzen dutena. Eta, ikuste ginen hor, zegoela lako eten bat edo, mundu unibertsitarioan ere zientziaz eta teknologiaz asko ikartzen da, bai
soziologian, bai politika zientzietan, baina justu ere beste alderdi hori, alegia herritarrek gai hauetaz pentsatzen dutena geratu da bigarren maila batean. Eta, azken urtetan ikusita, Europako beste herrialde batzuetan eta sortu dela alako kezka bat gai hauen inguruan, alegia zientzia eta teknologia herritarrek zer pentsatzen duten, pentsatu genuen guretzatera proposa zela eta hoize egiten saiatu ginen. Herritarrak hartu zendu esan, zeuen aztergai moduan, ez da, horretarako planteatu zenduen beste iritziak jasotea, zelan joan zan lantaldean egindako lan hau, zelan finkatu zendu esan ardatzak, Andoni? Bai, lehenik eta behin zehaztu behar dugu, ikerketa honek bere osotasunean 3 alderdi nagusi edo ditula. Alde batetik egin da ikerketa kuantitatibo bat, ikerketa kuantitatiboa arduratu da Eusko Jaurlaritzako Prospekzio Soziologikoen gabinetea, gero beste ikerketa bat Eluiar Fundazioak egin du. Eluiar Fundazioa arduratu da bereziki zientziaz eta teknologiaz komunikabidek ematen duten tratamendua aztertzea, eta 3. da zehazki eguzki eta bio parte hartu duguna, eta hor guk ikerketa kualitatiboari arretepini diogu. Ikerketa kualitatiboaren berezitasuna da, herritarrekin biltzen zarela eztabaida taldeetan, 8-10 bat laguneko eztabaida taldeak, orotara 30 bat edo egingo nituen Euskal Herri osoan, gidoi bat bagenuen, zientzia eta teknologia zer pentsatzen duten, zientzia politiketaz, zientzia sistema, zientziaren komunikazioaz eta orduan guk gidoi hortan oinarritu zeurei galderak bota eta gure asmoa zen eura hitzen batea. Banaka zein eztabaidan, diskurtsoak nola artikulatzen dituzten, gero guk aztertzeko. Esaten esan dugu alde kuantitatiboa, gero Eluiarrek Azur mamindu daban zatia, eta kualitatiboa. Egia esan, batez be zuen lana da, ez da, eguzkirena eta zeurea hemen aztertu gura duguna, baina lana bera ezin zatituzkoa da, hau da, 3 zatia tira elkarren osogarri. Bai, hori da. Hankamozea duko litzake 3 batzuelik egiteak, eta iruditu zitzaigun, baliabideak eta baseudenez ondo banatzea, eta 3 aldi berean egitea gainera, eta gero azken unean, 3 kontutan hartuz, interpretazio orokor bat ematen saiatzea. Hor, eta zatika joan da, azteko zientzia eta teknologiaren irudikapenak Euskal Herrian, esango dugu hori dela, oro hartuta, ez da? Eta lehenengo atala letorke gero. Bai, lehenengo atala da, herritarrek zientzia eta teknologia zer pentsatzen duten. Herritarrei mahai gainen jartzen zaiena da, eurak nola ulertzen dituzten zientzia, teknologia, ikerketa, garapena, berrikuntza bezalako kontzeptuak. Eta horiek nola lantzen dituzten. Eta pizkanaka guazena da, euren interbentzioetan aurrera joan ala, gai zehatzagoak mahai gainen jartzen. Alegia soilik hain galdera orokorrak, baizik eta gero eta zehatzagoak zer pentsatzen duten, gure inguruko zientzia politiketaz, iritzi dituzten zientzia teknologiaen gainean hartzen diren erabaki instituzionaletaz, ze iritzi duten aurrera begira zientzia eta teknologiak garatu beharreko ikerketa lerroetaz, eta bar. Hau da, galdera irekiak eta galdera isiak egin dituzu, ez?
Bai, hori da. Lehenik eta behin importantea dena da eurei toki egitea. Guk ere pista jaso ditzagun zientziaz, teknologiaz zer ulertzen duten. Askotan gainera ikerketa aldetik ere komenizaten da lehen puntuetan galdera orokorrak egitea. Eurak ere hitza dezaten, tokia ardezaten, gustora sentitu daitezen eta gero pizkanako jakasgu gehiago interesatzen zaizkigun beste gai horietara. Zer etorri da aurrengo? Gero etorri dena da hori interpretatzea, zientziaz eta teknologiaz ikusi duguna da iritziak oro har positiboak direla, jendea oso baikorra dela zientziak eta teknologiak gaur artean egin dutenaz, eta iruditzen zaie aurrera begirakoan ere politika publikoen bidez zientzia eta teknologia sustatu behar direla. Ostera ikusi duguna da hori egiteko moduaz kritikoak direla. Alegi alde batetik ikusi dugu zientzia eta teknologiaz eta baita ere zientzialarietaz badagola ikuspegi positibo bat, ondo baloratzen dela orain artekoa eta itxaropentsua direla aurrera begirakoan, baina herritarrengan ikusi duguna da kritikoagoak azaltzen direla zientzia politiketaz, alegia zientzialarien gaur egungo egoeraz, zientzia sustatzeko dauden motiboetaz, ikusten delako beste alor askotan bezala hemen ere interes ekonomikoek ere eta garrantzi gehiago dutela eta herritarren ustez hori izan daiteke bai zientziarentzat eta oroa zientzialarientzat kaltegarria. Horrek dira atara dozu esan ondorioak, ez? Hori da, bai. Nik uste dut bai estapen orokor edo egin beharko lirakela eta biak ondo bereizi. Alde batetik zientziaz eta teknologiaz pentsatzen dena gauza bat da, eta hori modu positiboan baloratzen da, eta gero hortik aldenduz zientzia politika, zientzia sistema, gaur egun zientziaren inguruan hartzen diren erabaki buruz hor ordea iritzi negatiboagoa edo eskorragoa. Zein izan da hartu dozuen lagina? Lagina Euskal Herri osoko hartu dugu, eta egin izan duguna da perfil desberdineko jendea identifikatu. Perfilak dira, alde batetik herritarrak oro har deskribatu ditugunak, eta gero eta guretzat arreta berezia izan dutenak unibertsitateko jendea. Unibertsitatean berezia ditugu batetik ikasleak direnak, eta bestetik ikerkuntza munduan dabiltzanak. Eta kasu guztietan disiplina zientifiko desberdinetakoak, bai natur eta zientzia teknikoetakoak eta baitere gizarte zientzietakoak. Horotara esan bezala 30 bat eztabaida talde egingo genituen eta guztira pentsa eztabaida talde bakoitzean 10 bat pertsona. Lana oraingoz biribilduta dago, baina zehozelan esateko honek ganean egotea eskatzen da, ez? Hain arin doan arloa izanik, jarraipen bat eduki beharrekoa dela deritzozue? Bai, beti eduki behar da soziologiatik eta gehiago ikertzen den jendartearen alor hori presente. Besteak beste esaten ari garenagatik, eta teknologia gero eta garrantzi gehiago hartzen ari diren elementua balin badira, eta politika publikoetan gero eta garrantzi gehiago balin badute, batzuen ustez lehiakortasun ekonomikorako, besteentzat ongizate sozialerako, zientzia eta teknologiak,
pentsatzekoa da beti behar duela horrek oinarritu egon herritarren iritzietan edo interesetan edo eta bai, alderdi hori iruditzen zaite baztertu ezineko ikergai bat gure kasuan, ikergai bat dela. Ondo. Bueno, suposatzen dut jarraituko dozuela ikertzen, ez? Bai, gure asmo hori da, eta emaitzak eta ikusita, bai, gustora gaude, iruditu zaigu baliogarria dela, eta laguntzen eman diguten instituzioak ere interesa erakutsi duten heinean, pentsatzen dut aurrera begirakoan ere eukiko dugula aukera gai hau ikertzeko. Bada espadan, Andoni, aitatuko dugu ia lan honen barri non jaso leiteken, hau da, pentsaizu gure entzuleetarikoren batek lana irakurri gura dauela, interesa daukola gehiago sakontzeko. Badago aukerarik? Bai, aukerak momentuz bat eta nagusia da txostena bera argitaratu dela. Txostena argitaratu da Eusko Jaurlaritzako prospekzio soziologikoen gabinetearen bidez, eta bere web orrian eskegita dago, eta baita ere Luiarren web orrian ere aurki daiteke. Eta gero, eguzki eta biok saiatu garena da, bertsio laburtuago ere prestatzen, eta hori da egin zuzen ere dagoena Eusko Ikaskuntzaren nazioarteko aldizkarian. Baina, esandako biturri horiek, Luiarren bidez edo prospekzio soziologikoaren gabineteren bidez hor aurkituko da ia 200 bat horriko gure ikerketa hau. Oso ondo, Andoni Eizagirre, eskerrik asko eta holantxe jarraitu. Bale, eskerrik asko zuei, grarte. Eusko Ikaskuntza. Badakizue hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azken zapatuetan. Hementxe Bizkaia irratiaren sintonian. Gure gonbidatuei esker eta zeuei esker. Beraz, mil esker, estimatzen da eta zeuen konpainia.